Proiektu estatal bat da, 5 erakunde ezberdinen artean burutzen ari dena, alde batetik Institut Bonanova Bartzelonakoak, bezaletik Salesian Sarria ere bai Bartzelonako beste instituto bat, Escotes Baixes Valentziko instituto bat, Hospital San Joan de Déu daka gure bai kolaboratzaile bezala Bartzelonako ospital bat, eta Tolosako Inmaculada Lanbide ikastola, hau da hau. Gaur egungo ospitale punturetan 3 departamentuak daude sortuta. Eta bertan diagnosi unitatik abiatuta biomodeloak sortu. Biomodeloa honen erabilerak anitzak dira. Besteak beste, zirurgia konplexuak aldez aurretik prestatzea, pazienteari informazioa ematea, gia kirurgikoak ere prestatzea. Departamentu hauetan, zirujagoak, radiologoak eta ingeniero medikoak daude lanean, eta ikusi da tekniko baten beharra dago. Horregatik, proiektu honen helburu bat da diagnosi irudiko eta mekanizatuko teknikoan profilan berrikusketa batin eta beharrezkoak gazkaen kompetentziak bertan txertatu unidade hauetan lan